Xabat, ez dakit futboltzalea otezean, ez dakit gizonezkoen munduko kopa jarraitzen otezean. Kontua da, Mexikon dagoen Akron futbol zelaiaren, estadioaren inguruak garbitzen hasi diranean 500 zabor poltsa aurkitu dituztela. Eta barruan, gutxi gorabehera kalkulatzen dute 100 pertsona, 100 gizakiren gorpuzkiak, gorpu zatiak egon daitezkeela. Zabor poltsatan, estadio baten kanpokaldean. Desagertuta zeuden eta justiziarik egin ez den 10 herritarren gorpu zatiak, alegia. Baloia oinean ta, minak hankapera, taldean ta oiuka guztiak batera, notizia letu dut, hartu dut papera, gorpuzkiak zerura, jendea lurpera. Notizia letu dut, hartu dut papera, baina lehen horrian ez dute atera. Mundiala hasi zen, ta mundua buka. Hori da futbolaren legeen burruka. Hainbat gorpuzki daude bertan aurkituta, atera nahi ez ziren zenbat hankapunta. Gorpuzkiak dituzte bertan aurkituta, baina berdin du Mexik gola sartu duta. Jarri da estadioan ondoan pareta, ea jendeak ez dun ipintzen arreta. Hau da kazetaritza, 1000 hitz gordeta, ta golak oiukatu mundua erreta. Hau da kazetaritza, 1000 hitz gordeta, euren selekzioa egiten dut eta. Andoni eta Maialen, mesedez. Garai batean, Belauntzan bazan, ospe handiko diskoteka bat, gure txokoa. Garaiko musika talderik onenak gonbidatu zituzten, Gipuzkoar askorentzat astebururo utxik egin zitzen zita, edo topalekua. Eta nostalgikoak leku guztietan daudenez, gure txokoaren bueltan ere bai. Eta garai hartan, dantzaleku hartara joaten zirenek elkarrekin berriz ere elkartu eta garaiaiek gogoratzeko bazkari bat antolatu dute. Eta zuek ere, nostalgiko handi eta gure txokoa zale amorratu bezala, hurbildu zeate bazkari hortara eta antzalete bilok elkarren parian. Eta Maialen zu antzaude, Andoniri, behira, eta zure baita naizea pentsatzen, gizon hori ote da, garai hartan lehenengo muxua emanion gaztegua. Gure txokoa, gogoan.
sarrera ez dezu egin, bat ere itxusi, gazte garai haietan, grina zen nagusi, behingoz neskatxa baten, Espainiak igurzi, dena ilun zegoen eta enun deus ikusi, dena ilun zegoen eta enun deus ikusi. Legiloa neukan bai, ia begitaino, neupuz eginez igo, ziteken goraino. Ni aldatu naizela, baina zuenenio, kopeta beltzo dezu lertzen duna. Kopeta beltzo dezu lertzen duna baino. Bizitzak eman baitik, ainordain justua, baina heldu aroa daukat ta juzkua. Lengoura erdi plazera erdi disgustua, lehenbiziko musuan dukados gustua. Lehenbiziko musuan dukados gustua. Dukados gustori, altzen dun gordeta, gainera gazta utzai, pixkatekin tenta. Paketea orduan kauela uñeta, nere galtzerdietan sartzen duena. Nere galtzerdietan sartzen duena. Dena bat plazereta, zigarrok eusai, iskin batera joan da gu izerditan blai. Nik zuri musu eman, nik zuri bai bai, eta Xabier Saldias liroi lara. Eta Xabier Saldias liroi lara. Gero bisitatu nun, sarritan maituna, joan nintzen meskalera, joan nintzen zuma. Ezin dudan inone ikusten kutxuna, hauxe da aukera guk galdu deguna. Hauxe da aukera guk galdu deguna. Xabat eta amets, mesedez. Datorren igande hontan, ekainaren 28an, LGTBIQ+ kolektiboaren arrotasunaren nazioarteko eguna da. Zuek biok osaba ilobak zarete. Belaunzakoak, biak, eta amets gaur, Xabat iloba
Gazteak hala esan dizu. Ara, Osaba, jarri dute aurten ere udaletxeko balkoian ostadar koloreko bandera. Baina badakizu ze, Osaba, nei egia esan marikoiek nazka ematen didate. Amets, badirudi zure amets ilobak ez dakiela zuk seksilioa jasan izan duzula alegia gaztetan belauntzatik nahita aldegin zenuela sexu identitatea etzelako onartua eta etzinelako askatasunean bizi. Aizen bat ustekabe datozen bizitzan, ta famili pakeak inork hauts ez ditzan. Lehen isilik nengoen sarri neure ditxan, baina ipatuko dizut indirekta gisan. Mas palomas ikusten ez altzera izan. Beraz hortan ipini nahi duzu arreta, eskolatik joan ginen zinea beteta. Ta nazka eman zidan ta irten erreta, baina ez da raroa ta ez daukat gordeta. Nere lagunei berdin gertatzen zaieta. Ailoba maitea nien naiz gidari, zure diskurso hori ez zait hain mirari. Ia begiak sugar ta hitzak haragi, pelikula ostean beira kuadrilari, zue aktuatzen ez altzera ari. Agian kanpotik fin ta barrutik izu, ta nik daramadana zuke darabilzu. Alde egin zenuela zugan zenbat pixu, onuntze torri zinen ta eman abixu. Zerk ekarri zintuen ta zer eman dizu. Ozen entzuten nuen herriko txirula, urrutira joateko hiru begik burla. Zure baitan ez dut nahi deusik estimula, bani marikoia naiz ta bejon deizula. Agian zeu ere bai zeuk ez dakizula. Osaban ere gauzik ezatera prentsan, ondoren herri denak nitaz hitz egin dezan. Ari zara saltzen ta ni erdi defentsan, zuen gai hori pixkat naturalizan ezan. Ta ordun gaur arte zeba ez didazu esan. Itza aixa sartzen da zure belarrian, neri ez zait itzultzen halako neurrian. Belauntzako aldapan bide bihurrian, ni genuen aitortu neure eztarrian. Ordurako wifia bazegon herrian.
zure kalte baitzen. Hemen gabiltzizketan baino lehen zail zen, saiatu zu azaltzen eta nizu zaintzen, ea zuri beltzetik ateratzen naizen. Barrua mintzen dute 11 garrasik, ez segitu kolegaik, ez segi apaizik, etzazu aintzat hartu xabat besten hitzik, osabakin ibili behar dezu kasik, ez diot neregatik, zeuregatik baizik. Beraz hartu dezadan gaur zuk duzun maila, nahi duzu libre izan dadin nere taila. Zuk ja adin bat duzu ta hori abantaila, naiz nahi duzun nik hartu dezadan abaila. Esaten da erreza ta egiten zaila. Gaiz eta tonuz datuko dugu, azkeneko txampan sortuko gara eta Andoni atzeko ikantatzeko arietatxo bat. Andoni, aspalditik zendun belauntzako benta ostatura bazkaltzera etortzeko gogoa, eta gaur egun garrantzitsua zure bizitzan. Baduzu ospatzeko motiboa eta non hobeto belauntzako atetxean baino. Eseri eta bi karta atera dizkizute, bat janariarena eta bestea edariarena. Eta pentsatu duzu, gaur bai, gaur edaria ere berezia. Eta hartu duzu edariaren karta eta hasi zara zerrenda irakurtzen, aukera zabala dago. Ardoa, txakolina, garagardoa, berjota, sagardoa, koktela, kura, freskagarriak. Eta tartean atzeko 3 hauek. Seiguzu bakoitza ze edari da. Edarien zerrendan daude atzeko amets, maialen eta xabat. Eta bado zerbait ospatzeko gogoa gaur eta edariaren berezitik eta zerrendari behira dago, dakineko nuke atzeko hiru zer diren eta aukeratu ote ditu edo ez. Begira xabat hemen zerrendan, nik ere hartuko nuke, baina ez den nahi gaurkoa baita gozamen eta disfrute. Gure Peterkas delako honek, badauka 1000 birtute, inori ez zaio guztiz gustatzen, inori ez zaio guztiz gustatzen, ta asko keskatzen dute. Homenajetzat hartu duzu gaur, belauntzako aterpea, ta ni agertu nahi zure kartan, ta nago bete-betea. Ez zaio inori asko gustatzen, hori sentipen fuertea. Goxo-goxoa enaiz izango, goxo-goxoa enaiz izango, baina gutxinez merkea. Beste izen bat
bat irakurreita, jarri ia irakiten, noiz probatu nun buruari eragiten, maialen dugu Maria Prisa, etzen hain zaila jakiten, gure txokoan garaietatik ez omen dute egiten. Maria Prisak botila hori, zuk ikusia lehenago, gazte garaian egin zenion eta horren beste trago. Hau ez da izan otortutako, ta hobe apartatu klaro. Botila ere faltsua baita, dekorazioan dago. Eta beste hau zeinen persona, ta bersolari harina, hainbat alditan egiten duna sakoneko alegina, alde hortatik todo terreno, onartua ta jakina, amets ez alda kalimotxo bat, argonenakin egina. Ai kalimotxo edari horrek, zenbat magia eta truko, eta Andonik ospakizun bat ta karta hau du gertuko. Adin horretan kalimotxoa begiko eta gustuko, bejondeizula sekula santa, etzera jubilatuko. Maialen da Xabat, oain bai aurreko azkenengo ariketatxoa. Ez dakit badakizuen atzo festak estreinatzeko men ingurutan dagoen bolatokerik berriena erabili zuten, toka eta bolo, ea bazuek ere asmatzen zuen. Hernanin San Juanak ta zuona etorri, Gero egin behar dut berriz harakorri. beraz barran
zoaz inora, sartu barrura ta egon gaitezen. Lehenago etortzean hau freskoago zen. Orain ja besapeak nik beltzetan beltzen. Horrek santuak ere eurak izarritzen. Santuak izarritan eta gu ere bai. Sandaliaren moda ulertu dugu ai. Hondartzan ez gaude baino hementxe ere blai. Hankak fresko izatea zeineke luke nahi. Maialen hondartzara joaten ote da. Aurten bero honekin bai iritsi gera. Nahiko beltza da zure azalegoera. Zuek ere etorri hondarretaldera. Ni konturatuko naiz nunguak zeraten. Zuriak eta zerbeza edaten. Familieta trasto 4-4 baten. Sorosleek ere lana pixkat egin dezaten. Baina ni hondartzatik enaiz ongi biltzen. Leitzak batentzat normal zait hori iruditzen. Gure kostako muga andoainen hil zen. Azaleko kolore zuria beti zen. Playara joan behar da tarteka bederen. Pistinara joaten naiz da bertan oberen. Pistina baten leitzan badezute omen. Pistina badugu ta badakigu zer den. Ta bai wifia ere heldu zen aspaldi. Leitzarrak garaieri nola dauden adi. Modernizatu gara ari eta ari. Guk segitu beharko diogu leitzari. Baina horren aurretik hemendik atera. Naiz ta gustora gaude guztiok batera. Gu isilduta guazen agur esatera. Gero denak kanpora zerbait edatera. Eta bai, iritsi da agurren txanda, hementxe agurtuko natzaizuet, ondo pasaitza zuela festak, ezin dezazuela igutze ehar bat, eta bihartik aurrera ere gozatu festekin. Amets, hartzaios, Andoni gaina Maialen, Alujanbio eta Xabat, Ilarregi, eskerrik asko. Eskerrik asko entzuten egon zerate modu eztian. Arreta hundirik ipini gabe erretabloko marrazkian. Hemen freskuran da ederki estalpearen azpian. Sartu baino lehenango tabernan jarri aurretik eguzkian. Bada ezpada beira dezagun zer dagoen sakristian.
zutena, besterik ganetzan falta, zerrenda luzea data. Bat tonu altuan ta bat tonu bajuan, gu elizkorurako ez gaudeta juan. Baina saioa joan da itxura majuan, nahi dunak bertan edo Hernanira juan. Mila esker belantza ta gora San Juan. Elizan ere tokia badu gure hitzak ta esanak, eta poz